Eta hemen gaur gaude Rakelekin. Kaixo, zenbat urte dituzu, Rakel? 29. Bikotea duzu? Bai, Nola izena du? Markel. Umeak dituzu? Bai. Zenbat? Bat txikia daka 2 urte eta lukan dagoena. Haurdun zaude, zorionak. Eskerrik asko. Zure afizioak? Gustatzen zait animaliak, dantzatzea, Zertaz lan egiten duzu? informatika. Bai? Zer janare gustatzen zaizu? Sopa eta espageti. Zeuxa. Txikitan ze ikastolara joan zinen? Ekintza ikastolara. Eta zure lagumina zein zen? Eldekan. Gustatzen zaizu zure lana? Bai. Zenbat urtekin lana hasi zinen? Hogeita 3 urtekin. Bueno, agur. Hemen gaude patiokoekin. Nola zaude? Ondo, Zertan lan egiten duzu? bideoak egiten. Eta gero nun jartzen dituzu? YouTube. Zenbat diru hartzen dituzu egunean? Asko. Han duzu esan zenbat? Bai, milioi bat. Etxe handi bat biziko duzu, ez? Bai, Eta umea dakazu? ez, Eta bikotea? ez. Zuretzak bakarrik da dirua, ez? Bai, Eta zer egiten duzu diruarekin? gazteluak, erosin, eta garai. Baina gero eman behar diozu dirua gazteluak garbitzen dituenak, ez? Bai, Eta zertarako nahi dituzu asko. Eta zergatik ez duzu erosten zerbait hobeago egiteko bideoak? ez dakit, ez dugu. Zure bideoak kaka bat izango da, ez? Ez, Zenbat subskriptoreak dituzu? bat. Hemen gaude elkarrizketa programan. Eta hemen dugu Maritxu Ziri. Zer moduz? Ondo. Zer egiten duzu egunean? Jan, lo egin, jan, lo egin, jan eta lo egin. Zer gustatzen zaizu jadea? Alpondigak. Egiten duzu gauz batzuk espezialak egun batzuetan? Ez hain espeziala. Zer, nola egiten duzu lan? Ez daukat nararik. Bale. Duzu seme alabak? Bai, Bale. Nola ditzen dira? dut bat, neskarela eta deitzen da Rita. Rita? Bai, Zein da zure senarra? ez daukat. Bale. Bueno... Gauza bat gehiago aldezu esan? Bai. Zirkuloak kostatzen zaidala. Bale. Eta
Zaitan duzu zure alabarekin? Jolastu. Zaitan. Harrapaketetara. Bueno, hemen dugu Maritxusi eta ni agur esango, Agur? Agur. Kaixo, hemen dakagu pelin normal. Eta, bueno, zer gustatzen zaizu? Ba, deporteak egin, nire klubera joan lagunekin jolastera eta... Zenbat laguna dituzu? Ez dakit zifra exacta, baina... Uste dut 40 piko horrikan. Gustatzen zaizu korrika egitea? Bai, beti egiten dut. Eta zenbat urte dituzu? 25 urte. Bai. Eta dakazu seme alabak? Bai, Zenbat? 3 seme eta 2 alabak. Eta beraien izenak? Mutienak Ruben, Diego eta Xavier. Eta kasu nobia? Bai, Nola ditzen da? Maria. Maria. Eta nola ditzen da zure kluba? Ni ez naiz oso famatua klub horretan, baina baso zabal deitzen da. Eta dakazu diru asko? Bai, Ruben, Diego eta Xavier beti daude jolasten elektroniketara eta hori. Ez dira ateratzen kanpora jolastera. Non bizitzen zara? Aieten. Aieten. Eta gustatzen zaizu ekintza ikastola eramatera zure seme alaba egin? Bai! Ruben, Xavier eta Diego joaten dira, beste neskak joaten dira beste ikastoletara. Ez nahi zuten joatera ekintza ikastolara, ez nahi zuten. Eta ze notak ateratzen dituzten neskak? Bai, oso ona. Edo mutilak? Bere, Bueno, eta hemen dakagu, eta hemen bukatzen dugu elkarrizketa. Kaixo, hemen gauden enkarrizketa marka Juan. Hemen gaude pastukirekin. Kaixo. Zer gustatzen zaizu? pastuki gustatzen zen. Dakazu eme alaba? Bai, Nola ditzen dira? monedero. Bat. Bai. Duzu diru asko? Ba, zenbat? 300 milioi. Eta dakazu gaztelu bat? Ez, Eta nun bizizak? kobazulo batean. Eta... Dakazu bikotea? Bai, biketea. Zakiz esan. Zenbat urte dituzu? Berriro. Ez, zenbat urte dituzu, baina berriro. Berriro. Zenbat urte dituzu? 30. 30. Eta zure alaba? Hiru. Eta zure bikotea? 29. 29. Zure alaba guarderian dago? Ba, eta oso notak onak ateratzen ditu. Zer egiten duzu?
Bueno, pues...